Bueno, azken asteetan sortu den polemika entzugaren ondotik, agerraldi honen bidez, Andoaingo udal osoko batza osatzen duten alderdi guztiekin aurrera eraman ditugun batzarren berri jakinarazi nahi du udal gobernuak. Erretratu tamalgarriak, erabat arbuiagarriak ikusi eta bizi izan ditugu azken asteotan herrian. Andoain, berriz ere, eta hainbatek izandako interes politikoak medio, jomugan ikusi behar izan dute andoaindarrek. Baita bertako alkate Ana Karrere berak ere. Irudi traketxak ikusi eta zenbaitetan gezurrak ere entzun behar izan ditugu. Eta gauza bat ere esango dugu. Sua hain zuzen, komunikabideetan piztu eta bizitu izan dela. Herrian, kalean, erabateko lasaitasuna nagusitzen zen bitartean. Andoainen violentzia egon da, Euskal Herriko herri askotan bezala. Kolore guztietako indarkeria. Andoainen sufrimendua egon da, eta badago oraindik, Euskal Herriko herri askotan bezalaxe. Kolore guztietako sufrimendua. Baina hori ez da izakia, Andoain eta andoaindarrak eguzteko etengabe. Andoaingo udal gobernuak Bizkartzainen inguruan hartutako neurria Euskal Herriko udaletxe askotan, alderdi desberdinek gobernatzen duten udalerri askotan indarrean egon da aurreko legegintzaldian. Eta ez da ezer gertatu. Komunikabideek ez dute artifizialki puztu. Zergatik ote da? Andoaingo udal gobernuak argi eta garbi adierazten nahi du Bizkartzainen udaletxean sartzeko debekuarekin ez duela inolaz ere zinegozien segurtasuna murriztu nahi izan. Argi eta garbi adierazten nahi du ez duela zinegozien arrisku maila handitu. Eta argi eta garbi adierazi nahi du, izan du, alkateak hartutako neurria ez dela PPko eta PSOEko zinegozien kontrako zigor politikoa. Baina argi dauka baita ere, udaltzainek zaintzen duten udaletxe batean ezin dutela 14 bizkartzain armatu egon. Eguneroko martxan traba egiten dutelako. Bertako langileen egoneza sortzen dutelako. Eta herritarrak udaletxetik uxatzen dituztelako. Udaletxeko segurtasuna udaltzainen esku dago, eta hala izaten jarraituko dugu. Guk ezin dugu onartu, azken 8 urteetan gertatu den bezala, udaletxea pertsona armatu arrotez gainezka egotea, udaletxea okupatuta izatea. Eta ez dugu tentsioa areagotu nahi izan. Horregatik, alkatearen kontra 11 eta 2 bota direnaren, isilik egon gara, lanean. Beste batzuek itontzi moduan aritu diren bitartean. Arduratsuak gara, bizikidetzari izugarrizko garrantzia ematen diogu. Andoaingo udal gobernuak hartutako erabakia bizikidetza politikoaren bidean, udaletxen barruan ere normalizazioan egin beharreko urrats egokia izan da. Herritar asko eta bertako langileek eskertzen dutena. Kontestu oso berezian hartutako neurria izan da gainera. Herritar sail berak eta Espainiako barne ministroa arriskua gutxiago dagoelako zaintza neurriak murrizten ari denean. Hala ere, garbi eta ozen esaten dugu, hartutako erabakia, zuzena eta egokia dela.